Kaixo, rolari agurgarri hoiek, gaurkoan proposatzen dizuet partida bat. Irudimenarekin bidaiatuko gara, nora eta western film horietako giro batera. Bai, jokua Deathlands da. Bale, argitaratu berri du HT Publishersek, eta guk gozatzeko gonbidapena izango dugu hemen. Izan ere, egin dute partida bat maizterrik gabe jokatzeko. Eta hori erakusteran atorkizue. Inork rolean jokatu ezpadu inoiz, edo inork ezpadu Savage World jokoa ezagutzen, oraingoan aukera polita izango du tutorial moduan jokatuko dudan partida hau. Ea ba, bidaiatu gaitezen ezagutzen dugun estatu batuen lurralde zabal lautada amaigabe hoietara, mende eta erdi atzerago, gerra zibila gertatu zenean eta herrialdea zatituta geratu zenean. Arrazoiak arrazoi bat gailendu zen guztien artean. Hegoaldekoek esklabutza baliatzen zuten kotoia eta tabakoa ustiatzeko landa eremuan. Lincolnek goian, demokratek saiatu ziren hori dena kentzen. Eta lortu zuten, bai. Baina mundu honetan antza etzen horren argi izan garaipena. Areago, esan daiteke hortxe gertatu zela 50-50 bat. Eta bitartean gertatu ziren beste gauza batzuk mundu horretan. Ongi etorriak izan zaitezte Deathlandsera. Bale, egin behar dugun lehenengo gauza, pertsonaia prestatzea. Eta pertsonaia presta dezakegu elkarrekin, ongi iruditzen bazaizue. Venga, has gaitezen, begira esazue pantalla. Hementxe dugu lehenengo pertsonaia, Johnny Lasop deitu diot. Errari bat, ez? Nonbait Portlandeko norabidean dabilen errari bat. Oregonen sartu da, baina ekaitz batek nonbait, bidetik ateratzera behartu du. Baina egin ezagun pertsonaia. Savage Worlden, lehendabizi ezaugarri nagusiak edo pertsonaia guztiek dituzten oinarrizko 4 edo 5 zutabe ditugu. Hemen goian. 4rekin markatuta. 3 moduko dado hori. 5 puntu, Savage Worlden dadoak hobetzen dira. 4tik 6ra, 6tik 8ra, 8tik 10ra, 10tik 12ra, 12tik 20ra. Vale? Ongi, jauzi bakoitza gastu bat da. 5 puntu ematen dizkigute pertsonaia hobetzeko, Savage Worlden. Eta guk nahi dugun modura hobetuko dugu. Nik Johnny Lasop errari ipuin kontalari hau, esango dut, igoko diot bat hemen. Eta jarriko dut 6. Gastatu dugu bat. 4 geratzen zaizkigu igotzeko. Venga, nahiko ez da pertsona orekatua berez, baina indar pixko bat ere behar da, ez? Eta espiritua ere, gorriak ikusten dituzunean irmotasunez heltzeko, ez da? Bale, igoko dugu. Gastatu ditugu 3, 2 falta zaizkigu. Igo dezakete indarrean. Hemen smartz ere behar du, bizitasun pixki bat ere, eta ideia ateraldi honak izateak ere beharko ditu, izan ere dena ez da eskuaren eta armen indarrez lortzen. Ongi, bat gehiago igo dezaket, ez da gitzein, indarra, espiritua. Venga, izu, zergatik ez? Hau igoko dut. Irudimena, edo ideia honak ateratzeko borondate hori. Bale? 8 dira. Orduan gastatu ditugu 5. 1,
bi, hiru, lau eta bost. Bale? Ongi, orain ematen zaizkigu gaitasun batzuk, trebetasun batzuk, bale? Hau dira pertsonak dituen ezaugarriak eta berezkoak edo, eta hauek bere kompetentziak, bere gaitasunak. Gaitasunak erosten dira ezaugarriak bezala. Baina ematen zaizkigu oinarrizko batzuk. Stealth, alegia isil gordean aritzea, norbait konbentzitzea, zerbait jabetzea, hizkuntza batua, ez? Ingeles batua, kasu honetan, eta athletics, ez? Kirola baino mugimenduak bizkortasunez egiteko gaitasuna. Bale, horiek baditu, eta 12 puntu gehiago ditugu, bai ezaugarri berrietan gastatzeko, bai ditugu hauetan pertsonaia hobetzeko. Bale? Ongi. Nik hauek hobetu baino lehen beste batzuk gehituko nituzke. Adibidez, superviventzia, ez? Survival. Bale? Eta nola ez, batzuetan ukabilak bere efektu zuzena eta bizkorra du, ez? Eta gainerekoan animalia batzuek ez dute diskutitzeko astirik izaten. Hor, ukabilak agindu behar du. Bale? Beste bat. Gastatu dugu bat. Bale? Survival erosita. Orain, esan dugu, egurra banatzeko ere behar dugula zerbait. Fighting. Barkaida zuen nire ingelesa, ikasten ari bainaiz. Fighting. Eta zer gehiago? 2 puntu gastatuta, bale? Bueno, norbaiti ziria sartzeko gaitasuna ere, txamponak ez daudenean, edo norbaiti iskin egin nahi diogunean, modu brillante edo inteligente batez, beste zera bat. Persuasion baino, ziria sartzeko mingain luzea, taunt. Eta izu, guk batzuetan, edo gure pertsonaia batzuetan egiten ditu enkargu txikiak, bale? Gehienetan soritzarrez enkargu horiek, kainoi kedun baten objektua izaten dute tartean eta horrek arriskua izaten du. Baina ikerketa hon batek askotan hori saiesteko balio du. Orduan, ikerketa, ez? Zenbat kendu ditugu ja? 1, 2, 3, 4. Bueno, eta egia da ez duela zaldirik, edo izan badu galdu du milia batzuk atzea, izan ere aida joko lautadako oso luzeak dira, euskalo. Zer gertatu zen bere zaldiarekin, baina zaldi gainean badaki trostan, ez? Orduan, ezinbestekoa erizten diot zaldi bat ten gainean ibiltzeari. Jarri zagun zaldia. Bale. Ongi. Bost gastatu ditut, bale? 7 puntu ditugu, eta bai gaitasun gehiago argen itzake, baina bestela ditugun hauetan ez genukeen abantaia honegia lortuko dadoak botatzerako garaian. Orduan, hoberena da hobetzea ditugun hauek. Bale? Orduan zertan hobetuko dugu pauso bat gutxienez? Zerbait hautematea? Venga. Borrokan ere zerbait hobetu beharko dugu, ez duintasun pixka bat. Notice ere. 2. Zer gehiago? Survival, venga. Zan ere untxi edo zera harrapakin txiki bat, ekaitza erdian, erosoago izango da gaua pasatzea, ahora zerbait eramateko badugu, edo auskalo, ez? Edo arrasto bat, edo. Venga. 3.
Lau puntu gehiago oraindik gastatzeko. Zertan. Venga, isil gordean ere izan daiteke egokia. Non baiten sartu behar baldin badugu, ez? Vale. Bost. Bat, bi, hiru, lau, bost. Bat, bi, hiru, lau. Zertan gehiago? Hore ezakegu oraindik ere gehiago ikerketa. Venga, ikerketa. Ongi. Bost. Bi puntu oraindik. Bi puntu. Venga, zaldi gainean ere agian beharko dugu zerbait, ez? Gehiago egin. Eta azken puntua. Athletics. Pixkat orekatua. Benetan zerbait. Ongi, ikusiko duzuen bezala, joku honetan, bi dado botatzen dira. Gure pulp estilo joko honetan, pertsonaia jogalariek badute abantaiatxo bat, eta da, dado bat extra ateratzen dutela. Botatzen dutela, tirada bakoitzean. Eta bi dadoetatik oberena hartzen da. Egin ezagun proba bat. Indar proba bat, ez? Botatzen dugu. Vale. Normalean lau da gainditu beharrekoa. Laurekin lortzen da nahi dugun hori ateratzea. Eta bi dado izan da, aukera gehiago dugu, ezta? Hori oroar hori da jokoaren oinarrizko mekanika. Bi dado bota eta lau gainditu batarekin edo bestearekin. Dado baten aurpegi edo zenbakirik altuena ateraz gero, dado hori botatzen da berriz, eta gehitzen zaio aurreko zenbakiari. Ikus ezagun adibide bat. Ikusten, hortxe bota du eta beste bat, bi aldiz eztanda egin du. Amairukoarekin arrakasta paregabea izango litzateke eta lortu nahi dugun hori kasu honetan, erdiesten dugu eta abantaiatxoren batekin. Ederki. Pertsonaia honek ordea oraindik ez du gehiago ezaugarrituko duten beste gauza batzuk. Eta hori dira abantaiak eta desabantaiak. Bale? Ea ikus ezagun. Hemen daude. Abantaiak eta desabantaiak. Hobenak edo akatsak, ez? Bale, bagitu beharko ditugu batzuk. Lehenengoan, ikus ezagun liburuak zeintzuk eskaintzen dituen. Bale? Jarriko ditugu eta akatsak erosteagatik edo hartzeagatik ematen zaigu aukera aurreko lehen ikusi ditugun ezaugarriak hobetzeko. Bale? Edo hobetzen. Bale? Aukeratuko ditut bi. Kasu honetan lehenengoa izango da marmota. Bale? Marmota, esan moldeak esan nahi duen bezala, marmotek oso gogoko dute lozorroan jarraitzea, ezta? Inoiz konturatu behar badugu lotan gaudela zerbaitez, kellau bota beharko dugu. Dado tiradak izango du kellau. Zailtasun gehiagorekin alegia, bale? Eta gauza bera, esnatu behar badu, kellau izango da. Notiz, lo dagoenean kellau. Zuzenketa txiki bat egin behar dut. Izan ere, falta zitzaigun kompetentzia, ezinbesteko kompetentzia, 19. mendeko western horretan, eta tiro egiteko kompetentzia. Destatzeko eta tiro egitekoa. Orduan, errepasatuz. Desabantaietan, genituen 4 puntu. 2 puntu gastatu ditugu ezaugarri bat igotzen, indarraren ezaugarria. Horrek zamari lanetan ere laguntzen digu karga gehiago hartzen. Berez, abantaia badu gizaki izategatik. Eta baditugu 2 puntu oraindik gastatzeke. 2 puntu horiek tiro egiteko kompetentzian gastatzen ditu. Eta horrela, borobiltzen dugu
Vale. Pertsonaia. Zer jarri dizkiodan bizkar zorroan? Zer gauza jarri dizkiodan? Ba ikus dezakegu. Ba izkoratxo bat, harmonika, berokia, bizkar zorroa, botak, 5 egunetarako errazioak, eskopetarako uala, galtzak, kafe, kilo bat, kantxontzillo luzeak, kantinplora, kartutxoak, limatzeko, lima bat, pala, pistolera, bizkorde zenfundatzeko, pospoloak, postak, Winchesterrerako, soka eta estetson txanoa, bakero txanoa, alegia. Bale, ba hoiek denak bizkar zorroan berokia ongi estututa hortxe daukagu. Oregoneko bidean, gure Joni Lasop. Besterik gabe hurrengo bideoan partidan bete-betean murgilduko gara. Laizten arte?